Zergatik dukai indartsua zeindik sekretua. Nola ziteken gauzestan horren indarra nirearen gainetik egotea. Orain arte inoketzidak horrela utzi. Espazioko gerlarian hauk, izadiko herririk indartsuenetakoa, olako irenik ezin diak jasan. Etziot dolor horri irabazten utziko, etziot garaipenik emango, enian onaino iristeko asmorik, baina azken karta jokatu beharko. Guk espazioko gerlario gorila bihurtzeko almena zeukiago, eta hori egingo diat, horrela nire indarrak trabez egongo dituk, eta ezingo zidatek eutxi, ezingo dik ezer nire aurka, eta behin betiko akabatuko diat, baina metamorfosi hori gertatzeko hilbetearen argia behar diat, bestela etzitekek. Harritzekoa ilargi hemendik ez ikustea. Ongi, harago joango nauk. Haze decepzioa hartu behar duen gizajoak. Alperrik bilatuko du, ez baitu topatuko ilargirik ez dagota. Horrek ez daki satanek ilargia desagerrera zizuenik duela denboratxoa, egoera modu hauesek ebitatzeko hain zuzen. Horrek ez dukentzen Songokugatik oso kezkaturik egon nadin. Burruka teknika hori zenbait aldiz erabilita indar guztia agortuko zitzaion, eta arerioak gorila bihurtzerik izan gabe ere, ez dut uste Songoko burrukarako moduan denik. Une honetan aulegi egon behar du, arerioak orain amen batean irentsiko luke. Bai, bitxia, zergatik aldendu ote da? Zergatik ez diteraso? Ez, hemen ere etzegok, ez diat inon topatzen, planetari bira osoa eman da ez diat topatu, non zegok ilargia. Bazekiat oraintxe, bazekiat zergatik ez dudan ilargia topatu, bazekiat, berak eskutatu dik nire metamorfosia eragozteko. Alperrik bilatzea. Baina berdinduk, oraindik beste aukera bat diat. Bai, ilargi gabe ere badiat eraldatzea. Alperrik molestatu aizain beste traidore hori. Laster duk ustekabea.